gaizkiaren bila. Ales eta lesiz, erdi aroan, mila aventura eder zuen esperoan, adoretsu gaizkiaren aurka txangoan. Ales eta lesiz, dira garaie, jeinu eta guzti gurasoak aurkitu nahirik luzaroan. Ales eta lesiz, joko zintzoan, etxai gaizkilea da Solomoan gerra, gaiztakeria besterik ezaren jokoan. Ales eta lesiz. Mendez mende gizakiak ezer gogo biziz eta irrika bereziz bilatu badu, zer hori Grial santua izan da. Kondairak dionez, Kristok gurutzean isuritako odola hartu zuen kaliza dugu Grial santua. Erdiaroan ura bilatzea izan zen, zaldun askorentzat bizitzeko arrazoi bakarra. Bete-betean sinisten baitzuten Grial santutik edan eta betirako bizia izango zutela. Asper egindanago, Ales, ezin dut gehiago. Ai. Luzaro ibili behar dugu oraindik, nekatutanago eta goze naiz, mesedez. Ez dakit banik, baina izango da hemen onbait bideren bat ibaia zeharkatu eta basotik irteteko. Badakit, maese emaiguzu mesedez oliasko eder bat. Gazteok zorro magikoa ez da jateko gauzak egiteko, horretarako ez du balio. Baina eta goze ziltzen bagara, zer, Neskak beti berdin, ez da, maese Bonifacius? Barkaidazue lagunok, baina lanera itzuli behar dut orain. Ez idazue deitu derrigorrezkoa espada, Begira, Lesis, han zubia dago, guazen! Geldior! Nor dabil! Erantzun! Ni Ales naiz jauna eta hau nire arreba Lesis eta gure txakurra azur... Isildu! Esaten dizudanean bakarrik hitz egin behar duzu. Baina jauna... Isilik zueren eskato. Ea zer nahi duzue, hitz egin orain. Ara, jauna, zubia igaro besterik ez dugu nahi. Ezin duzuet zubia igaro. Baina zergatik ez? Ezkutuko kontrazeinua ez didazuelako esan. Zein daba eskutuko kontrazeinu hori? Esango banizu litzateke ezkutukoa izango? Ea ba, esan zein da galdera hori? Hemen galderak neuk egiten ditut. Jauna, nekatuta gaude eta gozeak hilik. Zubia igarotzen utziko bazenigu benetan eskertuko genizuke. Datorren urtean itzuliko gara kontrazeinuarekin, Zer diozu? Pasatu nahi baduzue, borroka egin beharko duzue. Egin alde batera, Lesis! Ja! Ai! Ales, begira! Mutikoa da! Zer egingo dugu? Ekarri urrapur bat azkar! Bai. Mugi ba!
Badator bere onera. Nortzuk zarete zuek? Horrek ez du axola, zeu nortzara. Txakurrak ekartzea burutapen bikaina izan da benetan, ez da ba? Bai, Ximiko. Badirudi azkenean burutapen bikaina izan duzula. Baina hartaburu alakoa! Ea zegu noiz egiten duzun beste horren beste. Neuk egin behar izaten dut beti lan guztia. Aspertuta nago! Ara, esan dizut nik. Hartu duzu zaparron usaina laguntxo? Oi! Eta zuk erio erakutxiozu oso argia zarela. Aurkitu duzu ezer? Ea goazen. Loreak ez dira jateko. Oso ondo, txakurtxo. Esan dizut nik hartalo, hortxe eskutatu dira sastrak artean. Iraten orantxe bertan. Lancelot dut izena, aitonak bezala. Wow, benetan? Bai biribileko Lancelot da zure aitona? Bai, berbera, elkarrekin bizi gara gaztelu handi batean. Eta zergatik ibili zara zaldunarena egiten, ez dut ulertzen. Zalduna naizelako? Beno, oraindik ez, baina laster izango naiz. Horrexegatik zaindu behar ditut bideak, ean nor dabilen. Baina zergatik, Lancelot? Isilean gordeko duzue, benetan? Isilean gordeko dugu, hitz. Hemendik urrungabe gaztelu zahar bat dago, eta Grial Santua hantxe dagoela esaten dute. Grial Santua? Bai, Baina... Eta zuk nola dakizu, aitonak esan dit, eta gaztelu altxorrez beterik omen dago. Lagunduko didazue altxorrak bilatzen lagunok? Bai horixe. Entzun duzu, Alexis? Altxorrez beterik dago? Ez dakit astirik izango dugun, Lancelot, bidezkoak baino ezkara inguru honetan, gure gurasoen bila gabiltza. Fraide gaizto batek ondasun guztiak lapurtu eta preso hartu zituen biak. Askatu egin behar ditugu. Tira, gazteluko altxorrak aurkitzen baditugu, berriro erosiko dituzue zuen gurasoen ondasun guztiak. Nik Grial Santua baino ez dut nahi gainera. Baina berandu da, eta abiatu egin beharko dugu, horra gaztelua. Nik oso ideia ona dela uste dut, Lancelot. Zer diozuzuk, Alexis? Tira ondo dago, gaua emateko aterpea izango dugu behintzat. Ikusi dituzu horko harpiak, deabruak eta erensugeak, Alexis? Horra, aurrera! Tira ba, guazen barrura! Gorriak ikusi ditugu hartzorrekin, Ximiko. Kale txakurinozoa, alde mendik akabatzea nahi espaduzu. Nik nire txakurra oso maite dut. Erosiko duzu, beste bat zordiguten diru guztia kobratzen dugunean. Orain botazazu, tira alde! Agur txakurtxo hurrengon arte. Txakurtxo horren utza nabarituko du. Tira, berdin dio, ez hasi orain mainak egiten. Ahaztu txakurrak, begira hartalo, begira! Ikusi duzu nortzuk diren? Ales eta Alexis, eta nor da beste mutikoa? Batek jakin, baina baliteke ies egin duen norbait izatea, eta guk sari ederra hartzea beragatik. Ea, guazen! Trabatu egin naiz! Zaude isilik hartaburu ustel hori! Kendu gainetik astak irtena! Beldur zara, zu? Gaixoa. Bai zera, zur oso ausarta da. Honelakorik? Egia da, beraz. Ikusi duzu, Zertaitako hemen idatzita. Hona sartzen ausartu bazara, hainbat frogari egin beharko diozu aurre.
Baina bihotz garbikoek bakarrik gaindituko dituzte frogak. Garbituak izango dira ordea, Grial santuaren justizia bilatzen dutenak, altxorrik ederren aurkituko duteta. Wow, bai! Grial santua hementxe dago, baina non gorde ote dute. Batek jakin. Entzun duzu, altxor zoragarriak aipatzen ditu. Entzun duzu hori hartalo? Grial santua hementxe bertan dago. Eta altxorrak. Begira mutilak 3 pasabide. 3 zein hartu beharko ote dugu. Eskuinekoa. Ixo! Oso ondo, Ales. Atea! Ezin dut ireki, itxita dago. Horre ere zerbait idatzita dago. Ea zer dioen, gutizia asetzeko plazerra eta oparotasuna dago hemen, neurria eta zuhurtasuna utzi hurrengorako. Eta horrek, zer esan nahi du? Niretzat gutxienez ezer ere ez. Benetan? Kaixo, baldako inor. Itxita dago! Eta orain nola irtengo gara, Gauan gaztetxok, neure burua aurkeztuko dut, Wilby dut izena, eta zuen anfitrioia izango naiz gaur gauean. Eskatu nahi zuen guztia. Ara ba, egia esan ni gozeak hilik nago. Zure nahiak niretzat agindua. Wow, horixe oiaskoaren ederra! Eta txokolatezko tarta! Begira zenbat pasteltxo. Ea ja nahi duzuen guztia. Ez utzi ezer hurrengorako. Zampa, zampa, bete Isabel zoroa. Pastel gozoa. Txutxu, jan, hemen ugari da zer ezasea. Zer nahiango duzu agur gozea. Jan nahi duzuen guztia gaztetxok, eta bizi pozik. Baina arren ere goze bazara, espagetti bila jo txirriztara. Txutxu, txutxu, jan, Harrapatu, Lancelot! Neurea! Barrear garak entzuten ditut. Ireki oraintxe bertan! Ireki! Artaburu inozoa? Ai, ondo ezik nago. Neu ere bai. Ai, botaka egin behar dut. Ai, Oso gaizki nago, jauna. Jai! mesedez, jauna, ez dut jolas gehiago egin nahi. Aurrerantzean neurriz jango dut, hitza ematen dizut, jauna. Neuk ere hitza ematen dizut. Neuk ere bai. Ui! Ulertzen dut, gela honek neurriz jaten eta edaten irakatsi digu. Begira, irteera! Hain zuzen ere, sarrerako atean horixe etzegoen bai idatzita, ez dugula behar baino gehiago hartu ez nahi izan behar. Oso zurra gara, ez da bala? Horixe ikasi behar genuen. Eta ikasi dugunez, joan gaitezke.
Neure burua aurkeztuko dut, jaunok. Wilby dut izena eta zuen anfitrioia izango naiz gaur gauean. Eskatu nahi duzuena. Ez, mesedez, berriro ez. Geldi, nor da bilo? Neu naiz, Fernando! Fernando? Ai, mamua da! Mamua? Ai, amatxo, hauko zorrekoa. Inozoak, neu naiz, Fernando! Arrato jiztuna! Begira zenbat urragorri. Hauxe bai benetako altxorra. Eta dendena zeuentzat, zorionak gaztetxok. Ei, arranopola, eta dena da guretzat, arrato jauna, eraman Baiez ba, dezakegu. zeuentzat dendena. Dena guretzat. Arrazoia zenuen, Lancelot. Benetako altxorra aurkitu dugu azkenean. Esan nizuen nik. Hei, begira, Lancelot. Ni erregi izango naiz eta zu nire salduna. Kapa bat? Zu nire printzesa izango zara. Gustatzen zaizu? Wow. Eta orain esaidazue, gaztetxok, nola banatuko duzue altxorra? Tira, lasai, errazago egingo dugu, nor da buruzagia? Tira, ez izan lotxatia, gardurarik handienak dituenak altxorraren zatirik handienan merezi du, bidezkoa da, ezta? Baina... Tira, esan zerbait. Beno ba, beste inork izan nahi ezpadu, neuk izan beharko dut buruzagia. Neu naiz beti gauzak pentsatzen dituena, neure burutapenei esker irteten gara beti nahazteetatik. Neuk izan behar dut buruzakia inor izatekotan. Itxaron apur bat, neugatik izan ezpalitza euskalon non geundeken, neuk esan nizuen altxorrarena. Nire iritziz neskato, zeu zara argiena, zeuke merezi duzu altxorraren zatirik handiena. Hala, gainera zuketzen nuke jakingoain beste dirurekin zerrekin, eta etzen nuke aita eta marentzate zerrutziko. Entzuidazu arretaz, bakea. zeu zara indartsuena. Ez da egia? Jakina? Jakin dut ni zeu zara benetako buruzagia. Zeurekin ari naiz! Zaude isilik, zeu diozuna egin behar izaten dut beti. Amaitu da! Bi horien artean altxorraren Neu naiz orain bieren hartuko buruzagia dituzte hemen. eta zu Argi bat dago? baino ez. Nik ez deritzen bidezkoa denik eta zuk zer diozu, mutiko. Ez. Aizue, Neuk emango dizut entzun. buruzagia! Geldi, oi. Itxaron apur bat! Zertan ari gara baina? Diru zalekeriak itxutu egin gaitu. Barkaidazu, Lancelot, ekarri eskua. Barkaidazu ezuek ere. Bai, hori da. Ez dugu ezer hartu behar. Zertan ari zarete, ez duzue altxorra nahi, begira zainen ezpata ederra. Alesi, arribitxizko iduneko ederragorik ez dago munduan, ez duzu nahi? Oso polita da, baina ez dut behar. Ez, hau ezinezkoa da! Inorriz duten gela honetatik ezinezkoa da! Begira, handago irteera. Guazen Larri bili gara hor gure diru egarria delata. Bai, arrazoia duzu, irakatsi ederra hartu dugu. Bai horixe lagunok. Ez gehiago ez, mesedez. Ez dut gauza txarrik egingo, sekula ere ez. Oi! Neuk ere ez barkatu. Harrapatzen baditut harrapatu zaparroten ganino. Ximiko, Lepotik heldu eta bihurritu egingo nagusi, diet. ez diozu aurrean daukagunari begiratu nahi. Utzi da zu bakean harta, burua. Aberatxak! Bizkotera zaparro den gainok!
Solomori konturik eman beharko, inoiz ere ez. Horixe orain berak egin beharko du lan guretzat. Ximiko, zer daukazu buruan? Buruan? Zer daukat ba buruan? Zer diozu? Harrapatu neskatori! Ez beldurrik izan, Alexis. Honetatik ere zerbait ikasi beharko dugu, gogoan izan. Beldurrik ez izateko, ondo dago, naiz beldur. Botazazue urrirakinetara, harpientzako sakrifizio bikaina izango da. Ales, ezin dut beldurrak hilik nago, lagundu itazu. Ez, itxaron, eraman azazuneu. Tratua egin nahi duzu harpiarekin. Alferrik ari zara, mutiko. Badauzkat planak zuentzat ere. Sartu preso! Ales, Lancelot! Barkaidazue, neure erruz izan da dena, neuke karri zaituzte tona. Ez da zure errua izan, Lancelot. Nahi izan dugulako etorri gara. Gure aitona gaixorik dago, horrexegatik aurkitu nahi dut Grial santua. Handik edaten duena betiko biziko dela esan ohi da. Baina altxorrarena ez da egia. Grial santua bilatzen laguntzeko bakarrik esan nizuen. Agur neskatotxoa, ondo ibili, askatu! Barkaidazue, Ales eta Alexis, mesedez. Hauxe izan da froga guztietan gogorrena, eta alere ez dakit zer ikasi behar izan dugun. Nik badakit, gezurra esan dizuet eta hori gaizki dago. Zintzotasuna ikasi behar genuen eta nik ondo ikasi dut. Zer da argi hori? Adar bakarrak! Bai, politak. Hemen ere idatzita dago zerbait, begira zer dioen. Asko dira bizitzako bideak, baina bat baino ez benetakoa. Bihotz garbi-garbian dago erantzuna, aurkitu zazue. Begira han laguna. Grial santua! Eta hau ere amarruren bat bada zer? Itxaropena izan behar dugu, Ales. Zeinote da Grial santua? Bata urrezkoa da oso aberatsa, bestea lurrezkoa eta oso xumea. Zer diozu, Alexis? Argi dago xumeena dela. Ez duzue gogoratzen diruzaletasunarena? Ez ditugu gauzak itxuragatik epaitu behar. Alexisek arrazoia du. Orain aitona sendatu egingo dut. Zur jokatu duzu, ene gaztetxo. Aitona! Ez zaude gaixorik! Io, macho. Zaldun izan nahi zenuen, eta horretarako frogatu egin behar zintudan. Zorionak, asko ikasi duzue eta zur jokatu gainera. Denok merezi duzue zaldun izatea. Wow, benetako zaldunak! Edan kalizatik eta bedeinkatuak izan zaitezte. Beraz! Hori da Grial santua? Alde hortik. Tonto lapikoak! Muturren aurrean eduki eta ez dakite Grial santua ezagutzen. Pentsa, kopazar hori aukeratu dute, benetako Grial santua hartu beharrean. Inozoak. Tentel xamarrak badira, baina Ximiko. Erori egingo zaizu. Orain mundukorik aberatzenak izango gara, eta hori kanpora. Zer gertatzen da? Ez dut, susmorik ere. Mai biribileko zaldun izateagatik dudan aginteari esker zaldun egiten zaituztet. Zu, Lancelot. Zu, Ales. Eta zu, Alexis. Denei hon egiteko lan egin dezazuen. Hemendik aurrera zaldun zarete hiruro.
Kryptona, eta aurrerantzean Grial Santua zer. Ezkutaturik geratuko da, beste zaldunen batek aurkitu arte. Geure eskuetan izan dugu hori bai gauza ederra, Sir Lancelot. Gauza bat esango dizuet. Goran eskatu. Garrantzizkoena ez da Grial Santua aurkitzea, etengabearen bila ibiltzea baizik. Agur! Zorte hon, lagunok! Agur! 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 Benetako zaldunak gara, Alexis. Ese Bonifaciusi kontatzen diogunean. Eta gainera geu bakarrik lortu dugu bere laguntzarik gabe. Dena den, eta zoritxarrez, agure erretxin horrek ez digu sekula sinestuko.